Bere momentuan esan danok aitortu genuen berandoz eginela. Ez jakinean egia da geundela, baina berandoz ginen. Bere momentuan egin ziren gauza asko, baina oraindik beldurra joan gabe zegoen. Eta jende askok, nahiz da informazioa izan, ez zigun kontatzen. Badago alako esane bat, heredatu dutena. Ez gaude ja bizirik zeuden personekin, gaude bigarren edo hirugarren denarekin. Eta lata guztiz oraindik, ba, daukate hori ez dakik genetan gordeta. Eta pentsa, pasatu dira 88 urte, eta orain arte ez dakik. Gauza, jente asko galdetu beharko luke, ez zerbaitik egiten da, noi? Zerbaitik ez da lehenago egin. Eta egia da, momentu batzutan, igual, ateratzen denien telebiztan edo, induzketa bat, baina, eta jendeak igual, ba, una maz. Eta badago igual, saturazio puntu bat. Osa, jendeak ja, ez entzuna du, jaz du berriro entzun beharren. Baina, ikusiko balitu, osa, jendeen harrera, ez? Eta jendeen gogoiek, eluke hori izango. Eta Alemaniak izan dute garrantzia eta izan dute indarra, beren iragana aztertzeko. Gustoko izan alez izan, iragana aztertu dute. Eta berea egin dute kritikatzeko, ez dakit, aira guztia jartzeko, baina gai izan dira. Gu ez gara horren gai izan askotan.